Musika zuzenean telebista saioa Donostira etorria gaurkoan. Telmo Trenor musikariarekin egin dut hitzordua gaurkoan, argitaratu berri duen 8 diskoaren inguruan hitz egiteko. Gaurkoan, musika elektronikoa nagusi, musika zuzenean telebista saioan. Arratsaldeon, Telmo. Arratsaldeon, Koldo. Bueno, hemen kartu gara argitaratu berri duzun 8 diskoaren inguruan hitz egiteko, hori da atera duzun azkeneko emaitza, hasteko eta ben zer da 8? Bueno, a ber, nundi datorren 8 disko hau. Noiz betera esan dut elkarrizketa batean, dala lan nahiko improvisatu bat, eta hasi nintzala ariketa moduan hori 8 pistatan musika egiten, hola nahiko era aleatorioan, eta gerora eman dio dela bitxea gehiago lan baten forma, ez? Pixkat hori disko baten edo zinta baten forma. Baina hori nik uste izan dela orain arte egin dudan lan guztietatik lan improvisatuena nolabait esateko edo lan bat izan behar ez zuen zerbait zen. Osea, izan bezan ariketa modura ziren zerbait eta azkenan honetan bukatu. Nahiko lan heterogeneoa dela esango nuke. Osea, baitu rap erritmoak, baitu erritmo azkarragoak, polikiagoak, ez dakit, pixka denetatik biltzen duen lan bat da, hori, beti sampleak eta ardatz hartuta eta hori. Honakoa zure 3. diskoa da, esan daiteke disko guztiak ezberdinak direla beraien artean, baino badela ere ari bat denak lotzen dituena. Baliteke, bai, egia da denak izan direla, bueno, 3 lan honetatik, osea, bai, 3 oso ezberdinak dira. Naiz eta zuk esan bezala hori, badagon ari bat, esango nuke ari hori samplea direla, sampleatzearen teknika, pues hori, nola sonatzen duen, ez? Gero kontinidua bera askotan aldatu izaten da. Aurreko ekin konparatuz, nik esango nuke hau dela lan bat experimentalxeagoa, ez? Igual ez da hain kantu arruntak edo ez ditu hain kantu arruntak, eta nik esango nuke, pues hori, pixkat experimentalagoa dela aurreko baina, bueno, bai dela aurrekoen jarraipen bat, baina pixkat experimentalagoa. Zure jarduna musika elektronikoaren baitan kokatu izan dugu beti, baina nondik nora doa zehazki musika elektronikoan zure jarduera? Bai, musika elektronikoa gaur egun kasi esatea musika bezala, ez? Musikaren sinonimoa da musika elektronikoa. Eta bai, nik uste oso mundu zabala dela, eta nik kokatuko nintzake, bueno, zinta hau, behintzat, kokatuko litzake, nik igual hip-hop instrumentalaren edo beat deitutiko horren barruan kokatuko nuke. Zen kantu gehienetan nik uste rapero bat gainean jarrita funtzionatuko luketela. Gero badaude gauza dantzagarrixeagoak, elektrotik gertu hon daitezkenak edo, baina nik esango nuke beat dela, beata. Telmo, esan daiteke zure sustraiak rapean daudela, ez? Nire lan egiteko metodologiarengatik dela nik uste bai, nik beti garaian egon zan denboraldi bat, sartzen ditula rap akapelak kantuetan, eta gero horren arabera kantuak antolatzen dituen, eta gero kentzen nuen rap akapela, hori ez eta egiten, baina bai, esan daiteke nire rapak erabat influentzitotako musikarian izela, eguneko egun. Aipatu dugu musika elektronikoa dela zurea, esaterako zein musika tresnakin eritzen zara kantuak sortzen? Beti erabiltzen duan MPC, Akai MPC aparatua, bi dauzkat, 1000 eta 2500, osea, bi modelo, eta biak kombinatzen ditut, egon dakadan eskurago, baina azkenan gauza bera iteute. Eta hori izan da, hori da beti normalean gehien erabiltzen duan aparatua, samplerra. Eta gero sintetizadoren aldetik, erabiltzen Yamaha Motif sintetizadore mitiko bat, dela asko gustatzen zaidan sintetizadore bat, eta ez dana asko ikusten ere, hortikan, orduan pixkat originala dela iruditzen zait. Gero mikrokorg klasiko bat, mundu guztiak erabiltzen eta erabiltzen duna eta dana oso guapo, oso bersatia. Eta gero beste Yamaha DX100 bat, presente bat zarraxeagoa. Eta gero batez ere erabilitu gana dira diskoak sampleak ateratzeko. Hori musika asko bilatu, dendetara jun, erosi, interneten bilatu eta hori sampleatu gero. Eta hori izan da beti divertigarriena eta rekurso gehien eskatzen duna, igual pixkat bai.
Beraz, esan daiteke agian kantua sortzeko unean bi bide daudela, ez? Alde batetik zuk zeuk sortzen dituzun erritmoak eta doinuak sinteekin, eta gero samplerren bidez beste diskoetako, beste kantuetako zatiek hartu eta zureak moldatu. Bai, nik esango nuke azkenean kantu gehienetan biak fusionatzen direla, ez? Baina egia da, 0 puntu horretan, oso ezberdina dela nola hasten naizen, ez? Hasten baldin naiz arpegio batekin, hasten baldin naiz perkusio elektroniko batekin edo ritmo kutxarekin egindako perkusio batekin edo sample batekin hasten baldin naiz, ez? Ezberdina da gero kantuaren garapena beti, orduan zein dan hori erroa, garrantzitsua izaten da, nire kasuan behintzat, orduan baina gero egia da, osea, nahiz eta hasi adibidez, arpegio batekin, sintetizadorearekin, gero sample bat jarriko jo gainetikan. Baina, ezberdina izango da emaitza nik uste. Disko esan daiteke instrumentala dela, badira hots batzuk, sampler bidez sortutakoak, baina gehien bat esan daiteke musika elektronikoaren barnean, disko instrumental baten aurrean gaudela. Bai, erabat. Osea, hori da ideia. Bai, ezakit disko baten aurrean gauden ere, osea, azkenan 15 minutuko bi pieza dira, ez? Gero kantutan banatu daiteken ere bai, baina zuk esan bezala, haudek igual kontenidoa ematen dioten nolabait letra batzuk, adibidez sarreran dago Uso Zuriaren samplea, gero Chill Mafiaren sample bat atzen da beranduago, dago Amaia Zubiriaren beste sample bat, ematen diotena, pixkat kontenido semantiko hori, ez? Letra izatek ematen dion kontenido hori. Baina, berez, instrumentala dela esango nuke erabat. Egia da gero ere, inoiz ez duela abestu nire diskoetan. Planteatzen duan zerbait izan daiteke etorkizunerako, baina momentuz ez dute egiten. Eta beti erabilituela horrelako rekursoak ahotsa sartzeko eta. Esan daiteke ere, azken garaian, igual aipatu duzu Chill Mafiaren kasuan, zure diskoa ere zabaltzen da Uso Zuriaren moldaketa batekin. Badagoela nolabaiteko begirada bat, atzera begira, urteetan euskal folklorean inguruko kantak, eta batez ere igual topatzen dugula giro elektronikoetan olako tendentzia berriak, ez? Baliteke. Nik uste beti egon dela hemen jarrera hori, eta nolabaitea nahiko peligrosoa dela ere iruditzen zaitzen, beti nostalgiko puntu horretik ez gara ateratzen, ez ere. Baina, egia da ere, beti dela interesgarria ez, eta ez gauzak gogoratzea eta gure gara irekartzea gaur egun den erremintekin. Elektronika munduan gehiago egiten dela? Igual bai, baina adibidez, burua etortzen zait, duela urte bastante bide utxik aterazun Txinaurria diskoa laboaren adibidez. Hori azkenean hause bera da, ez? Da musika zarra berrituta. Unizatzen zaitzera dela beti egin dana, igual elektronikako jendeak orain gehiago egiten du eta pixu gehiago hartzen ari da mobila hori, baliteke. Baina, unizatzen gauza bat, hori, arma doble filo pixkat. Zan daiteke mundu batera dela igual sustraietera itzuli bat? Nire kasuan, pertsonalki sustraietera itzulia izango zen, gehiago, musika funkia, musika jazza eta holako kontuak sampleatzen zen. Musika egiten hasi nintzanen hori hasi nintzen, hori izan mamia, ez? Eta egia da, hau da sustraietara bueltatzea, baina oso sustraietara, nik Uso Zuria da, nik 2 urte nitunean entzuten musika, ez? Ikastolen ikasten zenuna, eta modu batean guai dago, guapoa da, baina hori. Ez duka esango dela musikalki sustraietara bueltatzea, zeren da gehiago emozionalki igual sustraietara bueltatzea musikalki baino, nire kasuan bintzat. Eta nire inguruan kasuan ere hori duela gutxi hitz egiten nuen lagun batekin. Guk eren ez dut uste, iruditzen zait ez daukagula ezagutza nahikorik gure inguruan egin den musikaz eta horrelako pixu hartzeko, ez? Ez dakin, adibidez, okurritzen zait orain Haizea bezalako talde bat, ez? Garaian folka eta egiten zuna, ostras, bazekiten zertzen zortziko bat, bazekiten zein zen doinua, bazekiten kantu zarrak eta modu estudioso batean aztertzen zituzten. Gurea gehiago nik uste iruditzen zait dela, hola, pintzela batzuk hartu eta zea bat eman. Ez dakit, horri iruditzen zait badagoela salto generazional bat edo faio bat egon dela hor eta ez dugula nolabait hori gure ganatu bat, ez? Andaluzian gertatzen ez dana, Andaluzian mundu guztia flamenkoa daki, ez dakit zer, hemen trikitixa, gelditu da berbenetarako pixkat, ez? Errespetu guztiarekin, noski. Baina, tapia baten azken diska entzun duten zu, eta ez da hori ez, baina esan nahitz, ez da transmititu nik uste gure generaziora zea hori. Ezberdin transmititu den esango nuke.
Zortziko lanak formatu ezberdinetan ikusi du argia, alde batetik formatu digitalean dago, Bandcamp gunean entzun daiteke, YouTubeen ere ikus eta entzun daiteke irudiekin lagunduta, eta gainera, kasete formatuan ere ikusi du argia. Bi aldeetan banatu, alde batean 8 kantu daude, beste batetan 7, guztira 15 minutu alde bakoitzean, baina aipatu duzun bezala, 2 kantu balira bezala ulertu daitezke ere, ez? Erabat. Bai, de hecho hori, zer ikusi zuzena du, hori prozesuarekin, ez? 2 kantu bezala, 2 txorizo luze bezala dira, ez? Eta hori banatu daiteke zati txikietan. Baina hori dago bera bat erramandua, prozesuarekin zen daude eginda kantuak, batetik 8 lehengo, eta gero 9-tik 15, ez? Ordenean egin daude. Ez dut egin lehenko 7, gero 1, gero 2, eta gero ordenatu, ez? Orduan, hola atera. Eta ordula orden beten unean, gelituko naiz, gero berriz abesiko naiz, eta hori izango da zintaren bigarren aldea. Taia. Asko harrituko dira diskoa kasete formatuan atera delako. Ez garaian badago hor ere itzulera bat formatu horretara, geroz eta gehiago argitaratzen da kasetean, baina dira 2 mundu ezberdin bezala, ez? Esan nahi dut alde batetik elektronika izan daiteke gauz moderno bat, eta kasetea gauz vintage bat, ez? Ostra, ez nahi zinaiz, bai, baliteke. Igual guretzako ez da elektronika modernoa, ez? Beti izan dugulako hor inguruan, ez? Aparatu hauek eta. Baina bai, baliteke ala izatea, ez? Viniloarena ez dago batera erresa azken bolan, ez? Igual oso egingo duzu, Koldo, baina hori, fabriketan kriston kola daude, preziak igo dituzte, ez dakiz zer, gauza pila pasa dira hor. Eta erabaki genuen zinta egitea, bazteko, merkeago dalako, azkarrago dalako, eta guk geuk ere egiteko aukera dugulako zintan, ez? Begia da, gero, atera gutxiago ateatzen dela, jente gutxiago kentzuten duen zinta, vinilo baino, eso está claro. Baina ez dakit, da azkenan formatu fisiko bat polita, interesgarria, eta oso DIY da, oso bakoitza berea egin ezakena, eta gustatzen zaigu. Nik House of Beatsen ez da ateratzen den lehengoa zintan, nik uste. 8ko diskoa House of Beats diskoetxeak, Ozigiloak kaleratu du. Bergarako Txape irratian musika elektronikaren inguruan sorturiko irrasaio batetik sortzen da dena, eta azken aldian oso gauza interesgarriak egiten ari diren kolektiboa da honakoa. Bai, hori zer esan gabe, Bergaran kriston mugimendua sortu dutela iruditzen zait, eta oso guapoa da eman duten pausua, ez? Hori irratsaio izatetik, plataforma izatera, hori bereien lagunei eta berei gustatzen zaien musika ateratzeko, ez? Eta iruditzen zait, apostu arriskutsua dela, aposta potente badela, eta txapo. Eta noski, nik egiten duan musika interesatzen baldin bazaie, airrik eta hobeto. Eta nahiago hundi aldiz lagunekin holako kontuan aritu, beste edozein nekin baino printzipioz. Azkenean, iruditzen zait plataforma oso gertukoa eta oso kasi nirea bezala sentitzen dut. Esan daiteke hemen Euskal Herrian beti egondala musika elektronikoaren inguruko estena bat, oso estena undergrounda izan da beti, areto txikia, klubetako musika izan da, baina esan daiteke ere azken urteetan indar berezi hartu duela eta pixka gorantza doan mugimendu bat dela orokorrean, ez? Ez dakit zer da, egia esan, iruditzen zait bazekala bere xarma ere hori txikitasun horrek, ez? Eta horrengo Mako Festival eta Superklub eta ze hauek, ni, bai, gustoko ditut, baina ez dakit, treneratiko marrela iruditzen zait, ez? Eta askotan hori galtzen da pixka bat. Baina, bai, nik uste badagoela presentzia handiagoa musika elektronikarena eta batez ere dantzarako musikarena espazio. Badago adibidez hemen Moganbon, egiten dituzte holako distopia mutante eta hauek, egiten dituzte bai holako elektronika esperimentalagoarekin zer ikusi dutenak, da badago noizbait ere badago konturen bat, baina egia da elektronika mota bat dela zabaldu dena, baina 1000 daude eta beti egongo dira espazioak denentzat nik uste.
Azken urtetan ere hemen Euskal Herrian ikusi zaitugu Pelas bandan, ABD diskoan hartu zenuen parte, bigarren zati horretan, non rock banda baten ondoan aritzen zaren, zuk zure tresneekin, kantuei bestelako kolore bat ematen, ez? Beste esperientzia bat. Bai, eta oso esperientzia potentea gainera, azken urteetan atope bili gera, hori diskoa egitea gainera, hauek oso modu berezian egitute lan, eta hori familia bezala dira, ez, oso pina dira, eta oso ondo hartu nauten, uste oso guai izan dela esperientzia. Eta bai, ez dakit zenbatera jo egin dudanik aportazio hori, ez dakit zenbaterako joko kolorea eman dioan horri, eta nik uste beraiek ere oso dinamika jartuan zaudela disko hori atera zutenean, eta orduan, nik nun bakarra izan zen moldatu pixka beraien mobidara. Eta bai, plazer bat izan da, eta izaten ari da, noski. Ez nuke utzi nahi pasatzen aukera, aipatu gabe diskoaren diseinua, oso portada indartsua ikusi dut. Horri ere, sampleo bat dela esan diteke, hori gure gatzaiz garaian, ez dakit, noiz izango zen, 2010 hamarkada horren bueltan, ez? Hortxe izango zen. Kaiku Bilboko diseinadore batzuk atera zuten olako poster bat, zela Dan Zair zukoan izan ez, eta zen Jordan, Michael Jordan, hanka egoian eta salto bat egiten, dantzako salto bat egiten. Eta jo, gogatzen ez, nekan buruan. Eta atera nunean movida guzti hau, eta ikusi nunean ze samplez ezkan, nola ari ze itxura izan hartzen, esan jo, baiatzeko eta eskotan egin du lan haiekin, lehenago Kaiku hauekin. Eta hori galdetu nien ia nola zegoen kontua hori erabiltzeko, eta jo, beraiek enkantauz, bai, jode, moldaketa bat egin zuten, ez dakiz zer, eta baina berez, ez da kontu oso original bat, lehenagotikan ere egin da zegoen dantzaria. Aipatu dugu diskoa Bandcamp gunean eskuratu daitekela, formato fisikoan kasetean, eta gainera YouTubeen ikusi daitezke kantu guztiak, bideoez lagunduta, irudiez lagunduta, horrek ere indarra ematen dio kantuei, ez? Bai, hori guapa egon da ere, bai, hori izan zen, okurritu zitzaidan hori, nola oso gauza kontinu bat, irudi batzuekin laguntzea, visual, moduan edo, ez oso gauza konkretuekin, ez? Baina, eta hitz egin nuen hori, Arturo Fito Rodríguez eta Cristina Rafael artistekin, diela kuadriako batzuen osabizebak, eta hori, gero unibertsitateko irakaslea dira, ez dakiz zer, oso artista afina dira. Eta egin dute lan bat hori, dela irudi zarrak hartuz, eta nastuz, eta editatuz, hori, nik uste bai ematen diola beste rollo bat, ez? Ez berdina lana entzutea kantu sueltotan, edo bideoak jarrita, ondo kaskoekin entzun da, nik uste ez berdina dela esperientzia. Bueno, diskoa kalean da dagoeneko, imaginatzen dut zuzeneko aurkezpen batzuk egongo direla, 8ko aurkezteko, nolakoak izango dira? Orain dakagu urtarrilaren 29an dugu lehenengo kontzertua Bergarako Kartzelan, noski, hori House of Beatsen ze guztiarekin. Eta horrein bai izango ditu dela, Jokin guri bideo artistarekin bisualak botako ditugu, eta bestela, gainontzen ni egongo naiz estandokian, nire kontu zen, baina, printzipioz hori, ni eta nire aparatuak egongo gara, eta hori, noiz behinka bisualak ere eramango ditugu. Adibidez, Bergarako Kartzelan. Gero badut Madrilen beste bat otsaila bukaeran, da badaban ere arituko naiz hau aurkezten, baina hori, datak oraindik ez dakizkit oso zehatz, baina bai, badauzkat kontuak, gero Ziburuko Gaztetxean ere egingo duzu zer, bai, badagoela kontuak, eta kasetak oraindik gelditzen dira, así que kontzertutan ere egongo aukera baten bat lortzeko. Batermo gozatu dugu zure diskoa entzuten, gozatzeko asmoa dugu zure zuzenekoak ikusten, eta are gehiago gozatuko dugu gaualdiko DJ-sesio horietan, goizeko ordu txikiak egon aldenean. Ia noiz uzten diguten. Horretarako musika proposa bai da zurea, ez? Pintxatzen dudanean saiatzen naiz, segun eta zorrutan eta non eta noiz eta nola. Baina, irekitze dituztenean tabernak, jarriko dugu zurra. Mila esker, Telmo. Zuri, Koldo. Plazer bat. Bai.